Kaixo, Aitor zelaia naiz eta beste behin bideo bat egiten dago gure kurridigi abi ikastaro ezin zoragarriagoa burutu ahal izateko. Hemen nago arratsaldean laurak eta beta behatzean beste ezer ez dukadalako egiteko nire bizitzarekin eta oso pozik eta kontent nago hemen egutegi digitala nola grabatu azaltzen. Bueno, kontua da, bigarren moduluko lehen atasean eskatzen zaigula nolabaiteko arazo, balizko arazo, ikas egoera batean, gure ikasei egutegi digitala nola erabili irakatsi behar diegula, eta orduan, bideotutorial bat egin behar dugu, egutegi digital bat azaldu, adibidez kalendar. Ondo da, hori egiteko, gure burua grabatu dezakegu bideo batean, kasu honetan nola pantailan dauden elementuak diren garrantzitsuenak, bagian aukerarik onena pantaila bera grabatzea da, eta ez gure burua. Orduan, honetarako hainbat modu daude. Ikusi dudanagaitik, orain arte ez dut erabili, baina errazena izan daiteke Windowsek berak bentsat Windows 10-etik aurrera eskuragarri daukan programa erabiltzen. Ohar txiki bat, pantaila grabatu nahi baduzu eta zuen ahotsa baita ere eramangarria erabili edo mikrofona daukan PC bat, bestela ez da posible izango. Ordenagailu eramangarrien kasuan mikrofonoa badaukate barnean eta beraz ez da arazorik egote. Hemen jarri dizuet Painten, Windows gehi G honi emanez gero, ateratzen bazarete programatik eta adibidez hemen kalendarren egutegi honetan bagaude, Windows gehi G emanez agertzen zaigu hau guztia. Orduan, fijatzen bazarete hemen badago grabazioa hasteko aukera bat. Baina mikrofonoa ahalbideratu behar dugu. Orduan, hemen badago mikrofono bat, baina eman behar dugu baietz, audioa grabatuko duela. Eta orduan, teorian, esan ez dut probatu, grabatzen hasiko ginateke, hori da, eta hor eskuman, ikusten duzuen bezala, hor dabil denbora aurrera, orduan grabazioa hasi da, eta momentu horretatik aurrera, gu agertuko ginateke dena erakoa azaltzen, ez? Hemen egutegian bertan, bera grabatzen dabil, berez jokoa grabatzeko pentsatu dagoen programa da, baina gu hemen gabiltza azaltzen nola egutegi bateke atal ezberdina dituen, hilabeteka jarri daitezkela edo ez. Por txerta hau, beti jartzen dut txarte euskeraz. Zekit, norbaitek Google esan badio, adiez zaioke zerbait. Dena den, egutegiak hanbat aukera ditu, eta posible da, era ezberdinetako harrak jartzea, eta hau guztia azaldu genezake, eta baita ere hainbat elementu sortu, eta hau azaldu ondoren, gure ikaslei bideoa bidali. Nola? Orgoian ikusten duzen bezala, grabaketa egin dezakegu. Kasu honetan ni Windowseko programarekin, Windows gehi G horrekin grabatzen nabil, etengo dut, eta hor nonbait, egon behar da, klikatuz gero gure bideoa. Fijatzen bazarete, ordenagailuan bertan, gorde da gure bideoa. Eta hor eskuman, ikusten duzen bezala, hor dabil denbora aurrera, orduan grabazioa hasi da, orduan ikusten duzuen bezala, nire buruari, edo nik grabatutako nire bideoari begira nabil, eta, badirudi baietz, badagoela, orduan, izena alda diezaiokegu bideoari, eta fitxategi hau igo dezakegu drivera adibidez, eta esteka sortu partekatzeko, edo YouTubeen kontua sortua daukagu, bertara ere igotzea posible da. Dena den, aldi berean beste programa batekin hau guztia grabatzen dago. Eta, programa hau da TiffCatcher, eta, deskargatu daiteke doainik, eta Screen Recorder atalean, ematen diozu hasteko, hemendik hasieran badago, hasi edo deritzen botoia, ematen diozu, hasten da grabatzen, hemen ikusten duzun bezala, eta behin bideo amaitzen duzuela, geratu dezakezue. Orduan, ikusi dugu hainbat aukera daudela bideo grabatzeko, beste 1000 programa daude, edizio programa batzuk ere, VLC-rekin egin daiteke, eta beste hainbat daude, baina,
agian errezena Windows G horri ematea da, eta bestela, bueno, era honetako programa bat jaitsi dezakezue, deskargatu dezakezue, hori bai, bueno, alegin du fidagarria den jatorri bateko programa deskargatzen, eta besterik gabe. Grabatu zuen bideo tutoriala, eta ondoren, edo Drivera igo eta esteka lortu, partekatzeko, edo YouTubera igo, eta bertan esteka eskuratu, gero ondoren, bigarren modulgoko lehen atasak eskatzen duen atasan bertan, esteka hori txaplatzeko. Bari, dena, geratxari emango diot, eta bideo horrekin amaituko da.